Astea duk kontua, edo astea dun kontua. Euskaraz idatzita dagoen liburu bat hartzen badugu, eta itanoz idatzita dagoen esaldi edo pasarteren baten bila hasten bagara, ez dugu lan zaila aurrez aurre dugun hori. Hona hemen gure autua, astea duk kontua. Euskarak berezko eta era berean berezia duen erregistroa da alokutibo edo itanoa. Euskal literaturak 11 adibide eskaini dizkio alokutiboari, eta baita itanoak berak euskal literaturari ere. Batzuentzat galbidean dagoen erregistroa da, eta beste zenbaitzurentzat aldiz ezinezko helburua. Baina Landergarrok, kontrarioa bere liburuan esaten duen bezala, astea duk kontua. Bizikletan ibiltzen ikasi genuenean bezalaxe. Ibilbide luzea egin du itanoak euskal literaturan. Bidean arakatu nahi izan dugu, eta bide nabar, literaturan zein leku duen ikusi. Itanoak literaturan izan duen ibilbidea izan da, euskaraz idatzi izan denean, beste edozein gramatika tal bezala, Itanoa landu egin da edo agertu egin da literaturan hasieratik. Etxepararen aurreneko liburutik, hor poesia liburu izan dare, Mosen Bernat, Jakin Bau, pasarte horretan ja agertzen da ika egiten duela bere buruari. Eta orduan, naiz eta poesia izan norberak bere buruarekin ika egiten duenean agertu egiten da, ezta? Eta orduzkeoztik, gaiaren arabera eta tratamenduaren arabera bete gertu izan da. Kontuan hartu behar dugu, urte luzetan eta mende luzetan literatura asko erlijio literatura izan dela, elizetako liburuak eta sermoiak eta horrela, eta berez ez dela hori berezko esparrua itanoa agertu dadin. Ulertu behar dugu berez, itanoa badela euskararen gramatikaren atal bat, baina ez dela edozein kontestutan erabiltzekoa. Berez erabiltzekoa da elkarrizketetan, edo behar bada elkarrizketa erako bakarrizketetan. Nik uste dut biak erabiltzen direla oro har, bai itanoa eta bai neutroa esaten duguna. Zuka deitzen zaio, baina normalean neutroa deitzen dugu. Biak erabiltzen dira. Eta egia da, itzulpenak ematen duela aukera bat oso egokia beste batena den testua interpretatzeko. Eta elkarrizketa horretan sortzen den harreman mota planteatzeko. Eman dezagun Joan Gartziak itzuli zuela Godoten esperoan, antzeslana, ezta? Bi soldadu eta beraien arteko elkarrizketa oso eremu egokia da, oso leku egokia da ika egiteko. Eta bien artean ala egiten dute ika, eta norberak bere buruarekin ere bai. Orduan, nik uste dut itzulpenak ematen duela aukera pentsatzeko. Hemen egoera badago, egoera hau kanpotik ikusten ari naiz, eta pentsatu behar dut zer egin, nola jokatu egoera honekin. Poesian agertzen dira poemakika idatzitakoak, adibidez, maitasun poema asko daude, maitaleak maitatua nolabait ere edo maitatzeko modu bat erakusteko, edo bere maitasuna adierazteko, edo besterik gabe berari hitz egiteko, ezta? Baina normalean poesiaren esparrua ez da, poesiak berez deskripziorako joera daukalako, edo emozioak, edo sentimenduak, edo egoerak, narrazioaren puntu ere izan dezake poesiak, adibidez poesia sozial bat ere, ezta? Eta berez, poesiak badauka, poesiatik kanpo dagoen pertsonaia batekiko erreferentzia. Eta horretan, egon daiteke erreferentzia hori, edo modu neutroan edo alokutiboan idatzia. Ez da normala poesian egotea modu orokorrean, berez, poesiak neutrorako joera daukalako, egoerak kontatzeko joera daukalako, edo egoerak deskribatzeko, ez hainbeste elkarrizketa hori sortzeko. Ez dinat mehatze urre gorrizkorik, kate batean ire lepora ekartzeko, zulatu eta atzetan ipintzeko, jartzeko ire belarrietan, eskuturretan. Ezin dinat, parez pare dugun itsaso hau, topa egin dezagun, bi edalontzitara banatu. Ez dinat, hiri emateko ezer,
mugitu behar hau ez bada. Hori errendatu ez dakidan, zirkin hauek ez badira. As I walking down the track, there was a one-way window blowing, it was blowing at my back. Trails of troubles, roads of battles, paths of victory. Eta egia da, narratiban adibidez idazleek sortzen dutenean testu bat, egoera hori planteatzen dutenean, askok erabakitzen dutela egitea. Ez derrigor, ez lege moduan, ez pertsonaia guztiekin noski, egokia dan kasuetan baizik, eta liburuari hortaz aparte lanari modu bateko edo besteko balio eman diezaiokeenean. Eman dezagun atxaga batek askotan erabiltzen du lokutiboa. Atxagak berak berezkoa duelako. Bi nahi horretan, bai pertsonaia arteko harremanean, mugak edo esan dezagun harreman sozioafektiboen mugak errespetatuta, bai norberak bere buruarekin eta bat askotan agertzen da lokutiboa. Idazle batek erabakitzen duenean, liburu bat egin berdiat eta aztertu behar izkiat ze ezagorra izan behar dituen liburu horrek, ezta? Orduan, azterketa prozesu horretan dagoenean, benetan pentsatzen du dana, zeintzu diren pertsonaiak, pertsonaien arteko harremana eta abar. Harreman batzuk beti izango dira desberdinak, batzuk izango dira errespetuzkoagoak, urrunagoak eta beste batzuk hurbilagoak. Egoera horretan, oso egoera proposa da bi estiloa nahazteko, bi erregistroa nahazteko, bai alokutiboa eta bai neutroa, ezta? We shall fall. Asteadun kontua, edo asteaduk kontua. Bizikletan ibiltzen ikastea bezalakoa baita, gure literatura ere.